Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur irailaren bata hilabete berri bat hasiko dugu, denok hemen elkarrekin, eta gaur ostirala izan da, bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik Josu Etxaburu, gure esku dago herri ekimenaren bozeramailea, eta kontatuko digu irailaren 9 eta 10 egingo duten Euskal Herriak erabaki leloaren menpe dagoen ekimen bat, Espainiako bueltan hemendik pasako dela, zehazki Zuberoatik eta Nafarroatik, eta horren harira zenbait gauza kontatuko dizkigu, eta gainera behar prentsaurreko bat emanen dutela irailaren 2 Gaztelu plazan, goizeko 11etan, eta bestetik Jaime Agirre, Erremonte Fundazioko kudeatzailea da, eta oraintxe bertan 18. edizioa Nafarroan ospatzen ari da erremonte profesionalen torneoan, eta horren inguruan, hitz egiteko torneoaren inguruan, ea zer nolako lehiak ikusten dituzten, zer nolako bikoteak diren, nola dagoen ligila hori ikusteko, Zubirin amaituko dena, torneo hau, Jaime Agirre hemen, aipatu bezala, hemen egonen da, baina beti bezala goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1918an, irailean, Alfontso Amairugarrenak ireki zuen Eusko Ikaskuntzaren lehen kongresua Oñatin. Nafarroako Foru Aldundia ere bertan izan zen. Urte batzuk geroago, 1939an, Alemaniako tropak Polonian sartu ziren eta Bigarren Mundu Gerra hasi zen. Egun berean, baina 1979an, Alemanian homosexualitatea praktikatzea baimendu zen 21 urtetik gorakoentzat. Eta bukatzeko 1985an, espedizio amerikar-frantziar batek Titanicaren hondakinak aurkitu zituen, 1912tik Ozeano Atlantikoan hondoratuak zeudenak. Ikus dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen argazki nagusian, jokalari gorritxoek esker honez agurtu dituzte Brujasko, Jan Breidelen jo zituzten 1000 zale sutsu. Izenburua Agur Europari ohorez. Osasunak 2 goleko aldea galdu zuen eta Europatik kanpo gelditzen da 2-2 galduz. Brujasen defentsan egindako 2 akatsek Europako ametsa txikitu zuten partida handi batean. Arrasatek jokalarien akatsak deitoratu ditu, baina harro agertu da. 1100 zale gorritxo inguru nabarmendu ziren hiriaren erdialdean eta estadioan. Beste berrian, ebau beste urte batez mantentzen da eta aldaketa 2025era atzeratzen da. Batxilergoko 2. mailan izena eman duten 4316 ikasleak gaur egungoaren antzeko proba batean aztertuko dira. Alboan, Urkulluk estatu plurinazional baterako ituna eskatu du. Behan, ostiral honetan hasiko da komiki aretoa Nafarroan. Iruñean, Ibarrolak parte hartze prozesu batean utzi du aparkalekuaren kontsulta. Orain esan du ez dela proiektua bozkatuko. Bukatzeko, Nafarroak errekor handiko uda bizi du turismoaren sektorean. Atzerritarren etorrerak estatuaren eskariaren dinamismo txikiagoa konpentsatzen du. Diario de Navarrako argazki nagusian, Osasunako kapitaina, David García, lurrean etzan da partida maitu ondoren. Irudi horrek kanporak eta igaro ez izanaren etxipena adierazten du. Titularrean, Europatik kanpo akats propioengatik. Osasunak ez zuen 0-2ko aldea kudeatzen jakin eta 2 huts egin zituen 3 minututan pasea kosta zitzaiona. Beko titularrean, Nafarroa alerta egoeran gaur arratsaldetik ekaitzengatik. Ekitaldiak bertan bera Pirineoan, Artaxoan eta Zizurren. Alboan, Begoña Alfaro etxebizitzako sailburuak esan du etxebizitzaren legea hobetu daitekela, baina ez dutela errekurrituko. Jarraian, Osasun Sailak anbulantzia medikalizatu bat ukatu dio Nafar bati Tarragonan. Goian batetik 2400 ikasle berriz unen, 28% Nafarrak. Bestetik, ebau berria 24-25 ikasturtera arte ez da iritsiko. Garako titular nagusian, estatus berria alde batera utzita, Urkulluk erabakitzeko gaitasuna eskatu du. Lehendakaria estatuko estenan sartu zen atzo, autogobernuari eta erabakitzeko gaitasunari buruzko konbentzimendu konstituzionala proposatuz.
Eskuinean, Zaporeak elkarteak Lesbosetik ohartarazi du egoera gero eta okerragoa dela. Beko berri txikietan batetik, oliba olio virginaren litroa 10 eurora iristen da. Bestetik, Fukushimako isurketak Txina eta Japon arteko tentsioa pizten du. Argazki nagusian, lapurretaren salaketa kontra itzuli zaio Museo Britainiarrari. Ustez, 2000 pieza baino gehiago ostu ditu Museo Britainiarreko langile batek urtean zehar. Kasuak, ordea, beste lapurreta bat eztabaidagai jarri du. Museoak berak Britainiarrek kolonizatu zuten herrialdetan egindakoa. Futbolean, Osasunaren amets europarra 4 minutu txarretan desagertu da. Berrian, titularrean, konstituzioaren beste interpretazio bat nahi du Urkulluk, erabakitzeko gaitasunarekin. Proposatu du konbentzio konstituzional bat adostea Espainiako gobernuarekin urtebeteko epean, estatuaren plurinazionaltasunean aurrera egiteko. Madrilek zilegitzat jo du proposamena. Argazki nagusian, Ondarroa, Antiguako amako arraunlariak 7. postua ospatzen atzo. Tituluan, Bizkaitarren eguna Kontxan. Zierbenak egin zuen denborarik onena Kontxako banderarak sailkatze estropadan atzo, eta Ondarroak eskuratu zuen azken txartela isuntzaren kaltean. Etzi jokatuko dute lehen jaurdunaldia. Beko berrietan batetik hipoteka berriak 14% gutxitu dira urtearen lehen erdian Hego Euskal Herrian. Bestetik, 5.000 salgairen prezioak izoztea adostu du Parisek jaki ekoizle eta banatzaileekin. Jarraian, selektibitatearen egungo ereduari 2025 urtera arte eutsiko zaio hegoaldean. Futbolean batetik Europako ametsari azkenera arte eutsi dio Osasunak, baina kanpoan da. Bestetik, Realak, Benfica, Inter eta Salzburgo izango ditu aurkari Txapeldunen Ligako demultzoan. Euskal Herria erratiko berri nagusian, tomate zaporea izanen du larunbateko eko-merkatuak. Goizeko 10:00 ordu bietara Nafarroako produktu ekologikoen azoka ospatuko da. Tomate dastaketez gain, 7. tomate zahar, lokal eta ekologikoaren lehiaketa ospatuko da Iruñeko autobus geltoki zaharrean. Beste berrian, Julio Soto bertsolariak dio deigarria egiten zaiola Gesalatz deierri aldean zer aurrera pauso sendoak egiten ari diren euskararen alde. Igandean, irailaren 3an, bertso jaialdia eginen dute Muetz herrian 12:30. Maialen Lujanbio, Amets Arzaiuz, Nerea Ibarzabal eta Julio Soto arituko dira bertsotan eta Amaia Agirre izanen da gai hartzailea. Juan Antonio Urra Gesalazko alkateak eta Julio Soto bertsolariak eskualdean dagoen euskararekiko grina azpimarratu dute. Bukatzeko, Beltza Weekend jaialdiak bere 5. edizioa ekarriko du Iruñera. Jaialdia irailaren 7, 8 eta 9 ospatuko da, eta hainbat kontzertu eskainiko dira Zentralaretoan, Zaldi Zurian eta Iruñeko Krops eta Bakara klubetan. Gaurko eta asteburuko eguraldia entzun ditzagun orain. Gaur goizean giro lasaia izango dugu, baina lehen orduetan hainbat lekutan belainoak eta hodeiek zerua estaliko dute. Ebro ibarrean haizeak hego-ekialdetik joko du, baina gainerako tokietan norabide finkorik gabe eta ahul ibiliko da. Era horretan, uda sasoiko temperatura izango dugu berriro. Barnealdean maximoak apur bat igo daitezke eta kostaldean atzokoen antzekoak izango dira. Arratsaldetik aurrera haizeak iparraldera egingo du eta hodeiak ugarituko dira. Zaparradak eta ekaitzak izango dira han-hemenka, eta zaparrada mardulak botatzeko probabilitatean handiagoa izango da Nafarroan. Beste zenbait tokitan aldiz, hodeitsu egon arren, euri oso gutxi edo ia batere ez du egingo. Larunbatean giro oso ezegonkorra izango da. Euria edonon eta ugari egingo du eta temperatura dezente jaitsiko da. Orokorrean zerua estalita egongo da eta zenbait momentutan ekaitzak jo eta zaparrada handiak bota ditzake. Hori bai, zonaldearen arabera, pilatutako euria oso ezberdina izan daiteke. Temperatura 20 eta 23 gradu artean geratuko da. Eki osagaiko haizea ibiliko da. Ebro ibarrean hego-ekialdekoa nagusituko da eta zakar ibiliko da. Igandean eguraldia goitik behera aldatuko da. Euri gutxi egingo du eta egitekotan hegoaldean edota Pirinio inguruan espero da. Hodeitza aldakorra izango da.
Hegoaldean zerua lainotuagoa gertuko da eta kostaldetik gertu, berriz, ostarteak izango dira nagusi. Ekialdeko haizea ibiliko da. Ebro ibarrean bereziki hego-ekialdeko haizea oso indartsu ibiliko da. Temperaturak gora egingo du iparraldean gehien bat, eta 25 graduak gaindituko dira. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Josu Etxaburu daukagu gurekin, gure esku dago herri ekimeneko bozeramailea da, ongi etorri Josu. Eskerrik asko. Ongi. Ongi, hementxe, ja ikasturte berriari ekiteko gogo ondiz. Oso ongi. Iraiaren 9 eta 10 Espainiako buelta Euskal Herritik pasako denez, gure eskuk turrean egin zutenaren antzera, Euskal Herriak erabaki ekimena jarriko dute martxan, baino horrekin abiatu aurretik, zer da gure esku dago? Bueno, gure esku dago jaio zen 2013 urtean, beraz aurten 10. urteurrena betetzen ari gara, eta 10. urteurren hau ezin beteago etorri da. Alde batetik 10 urte ez direlako debalde pasatzen, eta orduan gure esku bere jaiotze egunetik 3 zutabe nagusitan oinarritzen den herri ekimen bada, eta da herri bat gara, herritarron garaia da, eta erabaki nahi dugu. Eta 10 urte eta gero jarraitzen dugu lelo hoietan sostengatzen gure egunerokotasuna eta egiten ditugun ekimen guztiak, zuk hain zuzen aipatu duzun horretara iritsi gaitezen, eta da Euskal Herriak erabaki dezan. Beraz, 10 urte hoietan ari garena da erabakitzeko eskubidearen inguruko pedagogia egiten, han eta hemen, eta horretarako, nik uste aski ezagunak dirala, hainbat eta hainbat ekimen bide honetan egin ditugunak, ez? Gizakateetatik hasi, mosaikoekin jarraitu, katalanekiko elkartasun keinu guzti horiek, eta ondo aipatu duzun moduan ere, Irune, turra, ez? Duela uztailean gertatu zen turra. Beraz, pixka bat bide hori jorratzen ari gara 10 urte hauetan. Eta aipatu duzu hori 10 urte egin dituzuela, ospatu zenuten edo zer egin zenuten? Ospatu gendun, eta nik uste ospatu genuela gainera modu diferenteetan, alde batetik festari lotutako kontu bat egon zan, Portugaleten 10. urteurrenaren irudikapen hori egin gendun, eta hor hainbat gertuko, bazkide, gonbidatu elkartu genituen, propio abesti bat ere atera genuen, ez? 10 urte urren haue ospatzeko, baina baita ere nik uste egin genuela beste parada garrantzitsu bat, eta da 10 urte lehen aipatzen nuen debalde eta enbalde ez dirala pasatzen, eta 10 urtetan Euskal gizarteari eta Euskal Herritarroi gauza asko gertatu zaizkigu bide hontan. Beraz, pentsatu genuen egokia zala parada bat egitea, eta berraztertzea bide honetan, ez? Zer nola formulatzen genituen hainbat kontu edo antolakuntza ereduak edo danadalakoak, eta ikusi zeri eutsi behar genion oraindik eta zertzu bide berriztu behar genituen. Eta prozesu guzti hori, prozesu parte hartzaile guzti hori, hilabete luze batzuetan luzatu zena, itsasargia jarri genion. Eta itsasargiaren inguruan, denok dakigu itsasargiaren zentzu indartsu hori, ezta? Hau da, ez? Etxea, lurra, ez? Adierazten duena, ez dakigunean edo ziurgabetasun garaietan argi batek, ez? Zer nola eta argi horrek norabide konkretu bat argiztatzea zein garrantzitsua da, eta horretan ere eman gendun, eta orain daukaguna da, oinarrizko norabide bat zehaztuta, adostuta bazkidetza eta gure artean,
eta orain tokatzen zaiguna da, hori ere garatzen joatea. Beraz, nik uste, edo nik sentsazio hori daukat, eta da, 10. urteurren hau izaten ari dela oso emankorra. Nortzuk zarete gure eskuren parten? Zenbat pertsona zaudete horratzean? Nik esango nuke milaka eta milaka garela, milaka eta milaka euskal herritar gure eskuren zutabe horiekin bat egiten dutenak. Gero kontua da momenturen batean edo bestean guzti hori ere antolatu behar duzula, ezta? Eta antolatzerakoan zer esanik ez, nik gaur zuekin hitz egiten ari naiz bozeramale lan honetan, eta badago zuzendaritza kontseilu bat, badaukagu, gainera hemendik aprobetxatu nahi dut, gure eskun lan egiten duten lagun eta kide guztien lana, ze herri ekimenetan lan egitea, ez da beste edozein lekutan lan egitearen pareko. Honek asko du profesionaltasunetik, asko, eta beste hainbeste du militantziatik. Hori galdetu behar nun, zer izan behar duzu gure eskuren parte izateko? Zein izan behar da zure esentzia? Esentzia nik esango nuke, esentzia demokratikoa dela. Ze azken batean horri buruz hitz egiten ari gara. Eta gure esku ari dena da 10 urte hauetan eta jarraituko dugu, eta beti esaten dugu gure esparrua dela, erabakitzeko eskubideari bide ematea. Eta Euskal Herriak bere etorkizun politikoa libre erabaki behar duela. Eta gero, zer nolako loturak izango ditugun batzuk besteekin. Zer nolako harremanak izan nahi ditugun batzuekin eta besteekin. Hori Euskal Herritarrok baino ezin dugula erabaki. Beraz, gure jolasteko marko hori da, eta gure ustez milaka eta milaka herritarrek bat egiten dute, eta milaka eta milaka herritar zai gaude noiz baldintza horiek eman, edo noiz sortzen ditugun baldintza horiek, hain zuzen, erabaki hori eta erabakitzeko eskubide hori gauzatzeko. Beraz, zer izan behar du oinarrian gure eskuren kide, gure eskuren, ez dakit begi honez ikusten duen hori, sakon-sakonean demokrata izatea. Eta horrek nik uste, eta gainera horretan ere bagabiltza, ez da? Demokrazian sakontzen. Ze azken batean uste dugu hori dela onena. Eta garai batean esaten genuen, boskatzea delitua dala, aipatzen zen. Nolatan izango da delitua boskatzea? Hain zuzen ere, arazo politikoak baldin badaude, horri erantzun egokiena emateko da, herritarrei hitza ematea, eta herritarrek euren iritzia eman dezaten, eta horrela gainditzen dira bateko eta besteko gatazka politikoak. Beraz, sakon-sakonean demokrata bat denak, nik uste gaur egun ezin duela ukatu, herri bat garela, herritarron garaia dela, eta horretan ere beste paradatxo bat egin nahiko nuke, sarri askotan gaude besteek egingo digutelakoan guztia. Eta seguruenik baditugu gure ordezkatuak batean eta bestean. Eta horiek egingo dute lana, bikaina izango dana. Baina herritarroi badagokigu beti izan den moduan, eta gainera Euskal Herria gaur egunera arte iritsi baldin bada, izan da izaera komunitarioa izan duelako. Eta hori galtzen badugu gureak egin du. Gureak egin du hizkuntzarekin, gureak egin du gure askatasunekin, gureak egin du hainbat eta hainbat esparrutan. Beraz, hori ezin dugu galdu, eta nik uste horretan ere bagabiltzala, eta hori adieraziz. Ondo dagoela, norbanako bakoitzak geure buruari begiratzea, baina tarte bat hartu behar dugula guztiona dena zaintzeko, maitatzeko eta elikatzeko. Beraz, horretan gabiltza. Aurten Frantziako turrean ekimen bat antolatu zenuten, eta turreko aurkezpenean egon zineten, ez? Hori azaltzeko, konta iguztu pixka zer egin zenuten. Turra izan da gauza ederra. Eta, betiko moduan horrelako ekimen handi bat planteatzen duzunean, zalantzak ere asko izaten dira, egin beharrak izugarri handiak, baina hor, esan genduna zan begira,
simplea da, baina konplexu aldi berean. Mundu guztia, hain zuzen, Euskal Herrira begira egongo da. Denak egongo dira. Beraz, probestu dezagun egoera hori, gurea eta garena trasladatzeko. Nazioarteari eta ikusle diren guztiei. Eta horretarako egin genduna zen, ikurrinarekin eta Nafar banderarekin lanketa berezi bat. Baina kontua esan bakarrik era folkloriko batean agertzearena. Ara, begira, ez. Kontua zen, gure ikurren bitartez, helaraztea nazioarteari herri bat badela, 7 lurraldez osatutako herri bat bagarela, ze konturatu gainera Turraren 3. etapa, hain zuzen bidasoa zeharkatzen zuela, ez? Batzurentzat muga dana eta guretzat zubia baino besterik ez dena. Bi aldeetan Euskal Herria bizi delako da Euskal Herritarrak bizi garelako, ez? Beraz, lanketa horretan jardun gendun, eta gero izugarrizko posa eta izugarrizko eskerrona adirazi genien, eta gaur ere aprobetxatzen dute Euskal Herritar orori bat egin zutelako, eta balkoi, terraza, kalean, batean eta bestean ikusten zelako. Gure aldetik egin genduna zen, ikurrina bat banatu, hain zuzen jarraituko duguna baita ere bueltan banatzen, eta ikurrin horri jarri geniona zen, gure ustez, edo gehitu genion balio erantzi moduan, kontu politiko bat, eta da, Euskal Herriak erabaki Basque Design. Eta hori, kanpotik etorritakoak ere, hainbat eta hainbat izan dira gure ikurrina soinean eraman dutenak. Horren bitartez, lortu duguna da, bai kaleetan, bai herrietan, ekimen simple edo ez, horren bitartez, atzo gainera beste batzuekin hitz egiten da, ze ondo, ez da, aturrego kontua, eta zein gozo eta zein mezu egokia, eta kanpoan zer nola ze ondo ikusi gaituzten, eta guzti hori beti, errespetu handiz laster hor txirrindulariak direnei, ez? Hau da, gehitzen gure mesua, eta horretarako bageneuzkan ikurrin txiki batzuk, ertain batzuk, eta gero ikurrin erraldoia. Inoiz egin den ikurrin handiena, eta ikurrin horrek zeuzkan izena bizenak. Eta hori ere guretzat oso garrantzitsua zen. Ze ikur bati eman dioguna da arima, espiritua. Eta da, hainbat Euskal Herritarrek, euren diru ekarpen txiki batekin, euren izenak ikustearena. Gu oso pozik gaude, batetik eta bestetik jaso ditugun mezuak eskerronekoak izan dira, eta uste dugu gainera Euskal Herriak erabaki lelo horrenpean, jende asko mugiarazi dugula. Orain kontua da, horri beste auspotze berri batzuk ematea, ez? Eta bide luze honetan, burujabetza prozesuaren bide luze honetan, urratsak ematen joatea. Zer da zuentzako ikurrina? Ikurrina da elementu bat batzen gaituena, edo batu gaitzakeena, eta elementu hoien beharrean bagaude, bai? Eta akaso, aztertu beharko genuke ikurrina izan behar den bakarrik, ez, nolakoa, bai? Hau da, eztabaida hori, leku batzuetan eta zabalik egon daiteken, eztabaida bat bada. Baina, simboloen garrantziaz jabetuta, gai izan beharko ginateke eraikuntza nazional honetan, 7 lurraldez osatutako herri baten horretan, hori ere lasai asko hitz egiten eta ikusten zeintzuk izango diran elkartuko gaituzten simbolo horiek, ezta? Eta horretan nik uste denok eskuzabal jokatu behar dugula, jakinda helburua ez dela bataren alde edo bestearen kontra edo batak zer edo besteak inposatu edo eztabaida puntua seguruenik hori ez dela, bai? Hori ere jakinda beste leku batera joan beharra badukagula. Zer diote honen ideien kontra daudenek? Esan nahi dut muga ikusten dutenek, zeintzuk dira haien ideiak edo aldeko argudioak? Nik esango nuke badagoela hor, estatu quo baten zera, ezta? Hori hala izan delakoan beti,
ez dena izan, eta gero badagoela edo egon daitezkela beste elementu politikoak diranak, eta da ukazioarena. Hau da, esan nahi dut, nolatan Euskal Herritarrek erabakiko dute guztiok erabaki behar dugun gauza bat. Bueno, nik uste hortik doazela, ez? Planteamentuak eta eurek zeak bat eta bakarra, ez da? Izan behar da, estatua bat eta bakarra. Orain, oihartzun batzuk badaude hor, estatuaren nazio plurinazionalizate horren kontu horretan, ez? Kanpaiotsak badabiltza hortik, hori konstituzioa berak ere jartzen du, baina badirudi asko errazagoa dela letras jartzea, letra horri gero musika eta benetan abestia gauzatzea baino, ezta? Eta nik uste hor badaudela elementu horiek, ezta? Elementu reaktiboak diranak, elementu retrogradoak diranak, elementu murriztaileak diranak, elementu betikotu nahi dutenak, hain zuzen ere, urteetako nahi izan hori. Beraz, badugu, ezta? Zeini aurre egin, zeini eta zer nolako argumentari horri aurre egin. Baina guk sekula ez dugu diskutatu zer garen eta zer lortu nahi dugun. Eta gainera horrela, ez? Kostaldean brankas esaten da. Hau da, aurrez aurre eta gardentasun osoz esaten ari garena da, gure ustez badagoela hemen arazo politikoa, eta arazo politiko horri irteera emateko, bakarrik lortuko dugula sakontze demokratiko batekin. Eta sakontze demokratiko hori pasatzen dela herritarrei hitza ematetik. Eta Euskal Herriak baduela bere etorkizun politikoa libre erabakitzeko eskubide oso. Eta eskubide hori gauzatu egin behar da. Hori bezain simplea, baina hori bezain komplejua. Komplikatua, bai. Hori bezain komplejua. Aurtengo bueltako, Espainiako buelta, Zuberoa eta Nafarroatik ez, igaroko da irailaren 9 eta 10, eta hori dela eta Turrean bezala, beste ekimen bat, ez dakit lelo berdinarekin, edo nik esango nuke aterkipe berdinarekin gabiltzala. Euskal Herriak erabaki, bai? Eta hori izango da, bai Larrainetik pasatuko den etapa, Larrain ere, batzuentzat muga, ezta? Eta bakarrik zabalduko dena halako ekimen batentzat. Eta gu ostera, gure herrialdeen artean mugen kontra egonda, azken batean mugarik ez hori ere aldarrikatuko dugu, baina aterkipea horixe izango da, Euskal Herriak erabaki. Eta hor mugituko ditugu, bai Nafar banderak, eta bai ikurrinak, bai irailaren 9 eta baita irailaren 10 ere. Irailaren 9 nondik norako etapa da? Larra belauan amaituko da, eta 10 ostera Iruñan hasi, eta Lekunberrin bukatuko da. Eta horre ere, lanketa bat prestatuta daukagu, alde batetik Turraren pareko edo, hor sortu ziren, irteera edo helmugetan, makildun ikurrinekin, hainbat eta hainbat pertsona, eta hori egingo dugu, eta banatu egingo ditugu, makildun ikurrin horiek, eta gero izaban egun osoan ere, ikur salmenta eta kalea animazioa, eta izango da. Eta ostera irailaren 10, Iruñean 12, Sarasate pasealekuan elkartu, eta makildun ikurrinak banatuko ditugu, Lekunberrin 12 Ibarberri ikastetxetik Alejira abiatuko da, herri baskari bat egongo da, hau da, hor jai giro bat, antolatu nahia daukagu, eta espero dugu, eta ziur gaude gainera, Turraren adinako arrakasta lortuko dugula bi etapa hauetan, eta bueltan ere, adieraziko diogula ikusle diren guztiei, gure herria 7 lurraldez osatutako herri bat dela, eta horretan gure bi ikurrak, gora eta bera erabiliz, herri bat badagoela bere etorkizuna erabaki nahi duena.
Zergatik erabaki zenuten txirrindularitza erabiltzea eta ez beste kirol bat adibidez futbola? Honetan nik uste abagaduneak ere aprobetxatu egin behar dira. Bai? Eta aukera bat zela, turra Bilbotik abiatzea. Horren inguruan ere egon ziren, eztabaidak eta merezi zuen, ez zuen merezi, baina kontua da, behin turra Bilbon egon da, eta behin turrak aurreneko 3 etapak Euskal Herritik iragateko da igaroko ziren hoietan, guk aukera modun ikusi gendun egoera hau. Eta aukera moduan ikusita, esan gendun, saiatu gaitezen horren inguruan. Zergatik txirrindularitza? Futbolak ere badu, baina txirrindularizalea bada herri hau. Eta ez dago besterik, gaur bertan kalera kotxea hartu eta nomaitera joatea baino. Txirrindulariak han eta hemen ikusiko ditugu. Beraz, beti egonda eta aurretik ere, ikusgarriak izan dira Euskal Herritarrek han eta hemen jarritako irudiak animatuz eta batipat Pirineoetako mitikoak dira olako etapak. Eta esaten gendun, ikusita zein txirrindu zale den herri hau. Ikusita mendiarekiko dugun maitasun berezi hori ere. Ze gogoratu behar da, aurreko urtean Katalanekin batera 300 gailur argiztatu genituela Pirineoetan. Eta hori ere, Euskal Herritarrok dugun maitasun berezi horrekin eta nahi berezi horrekin lotuta. Aukera paregabea zala iruditu zitzaigun, eta nik uste denborak arrazoi eman digula. Ze jendea berez ateratzen baldin bada, gero berezkotasun horri ematen badiozu beste plus bat, nik uste horretan asmatu genuela eta bi gauzak lotu genituela. Ekimen hau bakarrik gure eskuk antolatzen du edo badago beste mugimendurik edo elkarterik edo? Bueltaren kasuan, ari gara elkarlanean, denporatxo bat badugu, bagaramatza hortan Nafarroa berriz altxarekin. Beraz, hain zuzen bihar prentxaurreko bat emango dugu, eta horretan elkarlan hori nik uste ez dela bakarrik bueltari begirako elkarlan bat izan behar, eta bai ostera hor elkarrekin lan egin behar dugula. Jakin da, nahiz eta guk ez dugun erabaki, bi estatuen menpe bizi garela, eta 3 administrazio desberdinen markoan bizi garela. Eta hor kontua ez da batak besteari edo besteak besteari, kontua da nolatan sinergiak landu behar ditugun batzuk eta besteek, bakoitza bere izanetik, bere egiteko moduetatik, bere erritmoetatik, bere momentu politikotik. Nik uste hor badagola, eta gainera, seguruenik, etorkizuneko Euskal Herriari egin diezaiok egun ekarpen honena, hori da. Eta da, lurraldetasunaren lanketa oinarritik. Beste batzuk egingo dute, batzuk eta besteek, beste eremu batzuetatik. Baina herritarroi tokatzen zaiguna da, inor menpe hartu gabe, elkarrekin lan egitea. Behintzat hori da gure eskuren planteamentua, horrela bizi dugu herri ekimen hau, eta esaten dugunean, gainera gure itsasargian ere agertzen zen, ezta? Harremanak, lurraldeen arteko harremanak. Baina iparraldeak badarama bere lanketa berezi bat, bere erritmo batzuk, bere antolatzeko modu bat, desberdina diranak, ez dira batzuk hobeagoak besteak baino. Eta hor egin behar dana da, elkarrekin jarri eta oinarritik bat egiten dugunok, aterkipe hortan Euskal Herriak erabaki behar duela, herri bat garela, herritarron garaia dela eta erabaki nahi dugula, guzti hori gauzatzen joan, bakoitza beretik, baina beti ere haundira joaz. Eta haundira jotzea da hain zuzen egitasmoa Euskal Herri osorako
egitasmorik gauzatzen joatearekin. Beraz, Nafarroa berri saltxearekin ari gara lanean, iparraldean beste batzuekin, ezta? Baina sinergiak lantzean datzala nik uste gure arrakastaren oinarria. Aipatu berri duzu bihar prentsaurreko bat eginen duzutela, ez? Non izanen da prentsaurreko hori edo izango da publikora edo... Bai, gutariko batzuk bertan elkartuko gara, Gaztelu plazan egingo dugu, goizeko 11etan, eta bertan, oraintxe hitz egiten ari garen zenbait gauza ere iragarriko ditugu, eta ja jarriko gara pixka bat, ez? Bueltari begira eta bueno, jarri nahi ditugu Euskal Herritar guztiak bueltari begira. Ze gurekin lanean ari diranak, ari dira lanean guzti hau, aipatu ditugun moduan, 9 eta 10 etapa horietan izugarri ondo atera daitezen. Eta halaxe izango denez, ni bakarrik hemendik egingo nukeena da, deialdi bat, eta da, bat egitea, Nafar banderekin, ikurrinekin, etxeetan, bazterrak jantzi ditzagun, eta turraren parean aipatzen gendun hori, erreza da, akaso leku batzuetan ikurrin asko ikustea, baina zaila gaitezen ikurrin olatu bat egiten. Pasatzen dirala, pasatu nahi diren lekuetatik, ikus dezatela hemen badagoela herri bat. Eta herri horrek erabaki nahi duela. Deialdi hori egingo nuke. Eta askatasun osoarekin ikurrak, aireratu eta kalera irten. Imaginatzen dut zuek ikurrinak banatzen dituzuen arren, bakoitzak berea eraman dezakela, ez? Nola ez, jakin badakigu eta hau turrean ere, baina ikurrinak eta duzun ikurrina etxean, duzun Nafar bandera etxean, duzun hori, baina ez dadila kajoi batean geratu. Jartzazu, jarri batean, atera bestean, ez da preciso hola guk eskainiko dugun ikurrin hori izatea, edo Nafar bandera hori izatea, izan dadila daukasun hori etxean, baina atera, arrotasunez, arrokeririk gabe, baina arrotasunez esan da, bagarela, eta gainera, izaten jarraitu nahi dugula. Da hortarako, urratsak eman nahi ditugula, hori bezain, argia da, kontu hau. Ez dakit, bueltaren ekimenarekin hasi duzuen, baino beste proiektua martxan duzu edo? Orain ari garena da, 23-24 ikasturte hau zer izango den. Eta horretan bagabiltza ideia batzuk eta baditugu, eta baita ere bagabiltza, begi bat jarrita, ea zer gertatuko den han eta hemen. Esan nahi dut, bateko eta besteko elkarrizketak zer emango duten, batean eta bestean kanpai horiek zertan gera daitezkeen maila politiko hortan, ez da autogobernu gehiagoren zera, lurraldetasuna aztergai izango dala, eta mintzagai izango dala, eta hein handi batean akaso negoziazio horietan ere sartuko den elementu bat bada, baina hori esan da, guk argi daukagu gu herri ekimen bat garela. Eta guri dagokiguna dela, gizartean erabakitzeko eskubidea bizi mantentzea, hauspotzea, eta erabakiak hartu behar dituzten horiei, baita ere adieraztea, egon bagaudela milaka herritar erabaki horren zain. Eta sarri askotan gainera esaten da, ea sortzen den, egoera bat non, sort daitezke eta sortzen badira, aprobetxatzen jakingo ditugula ziur nago. Baina badago beste planteamentu bat ere, sortu ditzagun. Eta sortu ditzagun hori, akaso geldoago izango da erritmoetan, baina horretan sinestu behar dugu herritarrok ere badugula botere hori, momenturen batean edo bestean, alde batetik,
bidelagun izateko, ez? Ardura politikoa duten hoiekin batera, edo beste momentu batean, ardura politiko hori dutenei ere adierazteko, aizue, hemen badago nahi bat, eta nahi hori gauzatu egin behar da. Beraz, presio hori ere egiteko. Guri hori dagokigu, eta bien bitarten ere, badagokiguna da, pedagogia egiten joatea, gure kidegoan baita ere, zabaltzen joatea hurrengo urratsak zeintzuk izan behar diran, nola antolatu behar garen, zer nolako ekimenak behar ditugun, kalean egon behar garen edo ez, eta guzti hori dago orain aztergai gure. Gauza pilo bat, ez? Bai, hau da, lan faltagatik ez da. Ez da. Lan faltagatik ez da. Eta gainera, nik uste importantea dela azpimarratzea, burujabetza prozesu luzeak izaten dirala. Nahiko genuke, gaurti biharrera gauzatzea hitz egiten ari garen guzti hau. Baina oso zaila da gaurtik, egun batetik bestera izatea. Hori jakinda beraz, tokatzen dana da, ez dakit, zugarra dagoen lekuan sua piztea balekoa izaten dela eta posible izaten dela. Guri hori dagokigu, ez? Momentu batean prest egotea, aldunduta egotea, bai? Jakitea zein dan gure esparrua, errespetu osoz beste batzuren esparruekiko, hau da, gu ez gatoz beste batzuren esparruak inbaditzera edo beste batzuri esatea zer egin behar duten, baina bai herritar moduan adieraztea edozein herri egitasmo, bai, sarri askotan ez, herriaren izenean hitz egiten denean, eta bai, egingo dugu herri proiektu bat, eta ez, hori ez dela existitzen herritarri gabe. Beno, bai. Ez, horixe da, ez? Herritarrok dugun botereaz jabetzea. Hori Josuk aipatu duen bezala, hurrengo asteburuan, irailaren 9 eta 10 Espainiako bueltan, animatzea ez jendeari haien ikurrinak, haien Nafarroako banderak kaleetara ateratzea, harrotasunez, zuk aipatu bezala, eta bestela bihar bertan 11etan Gaztelu plazan prentsaurreko bat emanen dute gure eskukoek, eta hori da, zuk aipatu bezala ez, jendea animatzea, eta gutxi gehiago. Bai, eta esan, bihar Gaztelu plazan izango garela gure esku, eta Nafarroa berri saltxa ere. Hor elkarrekin emango dugune prentsaurre hortan. Eta hori da orain esku artean duguna, gure ikurrak, kolorez bete, errespetu osoz, ze horrek ere irabaztera garamatza. Bai? Elkarrekiko errespetua, elkarri esku emanda, autoritatea alaxe ematen da. Elkarri esku eman da, begietara begiratuz, eta ekinez, eta aurrera eginez, hain zuzen ere, geure herriek eta gure herri honek, 7 lurralde osatutako, estatus politiko hori lortu dezan, ezta? Baina beti ere elkarri esku eman da. Oso Josu, plazer bat, hemen zurekin hemen izateagatik, eta espero dezagun, lehen aipatu bezala, jende asko animatzea, eta giro oso ona sortzea, ez? Mila esker. Seguru nago, eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Mila esker. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik Nafarroako komiki azokak 14. edizioari ekingo dio, proposamen artistiko berritzaileekin, hala nola erakusleio ilustratuekin edo artista editoren topaketekin. Nafarroako autoren eta sortzaile gazteen presentzia areagotzen da, eta helduentzako, adingabekoentzako eta 3. adikoentzako omenaldi erakusketak eta tailerrak egonen dira. Irailaren 1. 24 Iruñean eta Lizarran Nafarroako komiki azokaren 14. erakusketa izanen da, eta 11 erakusketa proiektatu dira 5 egoitzatan banatuta. Horietako 2 Iruñeko udalarenak, Kondestablen eta Geltokian, eta dozenaka jarduera, hala nola editoreen eta artisten arteko topaketak, erakusleio ilustratuen kanpaina bat,
autoedizio azokaren bigarren edizioa edo hirian zeharreko ibilbide bat tokiko komikiaren historia berrikusteko. Bestetik, 50 urteko edo gehiagoko pertsonentzako eta familia ugarientzako alokairuko bizikleta elektrikoen zerbitzurako urteko abonu berriak erdi prezioan. Gainera, irailean abonatutako pertsona guztiek deskontuarekin edo deskonturik gabe, 5 euro gehiago jasoko dituzte diru zorroan 10 euro kargatzeagatik. Iruñeko udalak bizikletaren erabilera sustatu nahi du hiriko eguneroko joan etorrietan eta bihartik aurrera deskontuak eskainiko ditu bizikleta elektriko partekatuen zerbitzurako. 50 urte edo gehiagoko pertsonak eta familia ugariak erdi prezioan ordaindu daitezke zerbitzuan. 30 urte arteko gazteekin gertatzen den bezala. Deskontua 17,5 eurokoa da. Urteko abonatu berrientzako eskaintza bihar hasiko da, aipatu bezala, eta urte amaierara arte mantenduko da. Hori eskatzeko, Raidon Pamplona, Galizia etorbidean bat, zerbitzuaren erabiltzaileen arretarako bulegora joan behar da, goizeko 10:00 ordu bietara, astelehenetik larun batera. Bulegoan sustapen kode bat ematen da deskontu aktibatzeko eta nan fisikoa aurkeztu behar da. Amaitzeko ekitaldi ofizialak, hitzordu herrikoiak, dronak, birsortze historikoa, kontzertuak, DJak, erakusketak eta hitzaldiak hiri modernoaren 600 urteak ospatzen dituen egitaraua. Iruñeko udalak herritar guztientzat eta hainbat agertokian egingo dituen proposamenak irailaren 1-tik 10-era luzatuko dira. Aurten Iruñak 6 mendeko bizikidetza ospatuko du erakunde bakar batean, entseina komun baten pean eta ordezkaritza bateratu batekin. Batasunaren privilegioaren 600. urteurrena. Eta Iruñeko hiri txit prestuaren sorrera, zer egoeratan gertatu zen gogoratzeko eta ulertzeko, eta egindako bidea ikusi ahal izateko udalak, hasierako zinegitearen oinordekoak, ekitaldi programa zabala prestatu du, adin eta lehentasun guztietako herritarrentzat. Felipe VI eta Letizia erregereginek hilaren 8an bertan udaletxera egingo duten bisita ekitaldiaren garrantziaren berrespena izango da. Ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Jaime Agirre daukagu, Euskal Jai Erremonte Fundazioko kudeatzailea, ongi etorri, arratsaldeon Jaime. Arratsaldeon. Orain bertan Nafarroako Foru Komunitateko Erremonte Profesionaleko 18. edizioa, ez? Ospatzen ari duzue, uztailean hasi zena. Hasteko nork antolatzen du torneo hau? Bueno, txapelketa hau antolatzen dugu guk, baina beti udaleko laguntzarekin, ez? Txapelketa honetan joaten gara 14 herritara eta beti egiten dugu akordio bat hango udaleekin bere laguntza izateko txapelketa osoa antolatzeko. Eta zein helbururekin ze baduzu helburu finko bat, ez? Bai, helburua nagusina da eramatea erremontea gero eta herri gehiagotara. Eta hortik apartera bai, beste helburu oso importantea da kolaborazioa egiten dugun Adanorekin. Zer da Adano? Adano da Asociación de Niños Enfermos de Cáncer de Navarra. Eta gure fundazioan 2012tik ja daramagu hori ia 11 urte beraiekin kolaboratzen, ez? Ematen diogu bizilaidea pixko gehiago eta hortik apartera bai dirua biltzen ditugun kanporaketa guztietan beraientzat da. Nola aldatu da 18 urte hauetan torneo hau? Fama hartu du, garrantzi handiago hartu du? Bueno, aldatu, hola, torneo den bezala ez da aldatu hainbertze, ez? Bai, nabaritzen dugu gero eta jende gehiago joaten da frontoietara, hortik oso pozik gaude. Eta gero, lortzen ari gara kolaborazio sendoa udal guztietik, ez? Nabaritzen da, ja udal asko interesa handia dukaten erremonte eramatera, ez? Eta hori izan da, segurazki, handaketa handiena. Erremonte profesionalena da, eta 5 bikotek, ez, parte hartzen dute. Bai. Ze bikotek?
Bueno, bikoteek beti bezala, bikoteek onena dira, ez? Urtea zehar ikusten dugu zer remontista daude forma onenean eta hortik aurrera antolatzen ditugu bikoteak, ez? Txapelketa honetan 5 bikote parte hartzen duten eta bueno, 5 bikote horietatik 3 remontistak Gipuzkoarrak dire eta besteak denak nafarrak. Nafarrak. Eta nolakoa da dinamika? Bueno, dinamika da, txapelketa honetan egiten dugu 3 fase. Laurdeneko ligaxka, gero erdi finalak eta gero finala, ez? Laurdeneko ligaxketan jokatzen dugu 10 eliminatoria, denen kontra, eta gero hortiken klasifikatzen dire 4 bikote, eta 4 bikote horiek jolazten dute erdi finalak, a doble vuelta. Eta gero ja, 2 bikote klasifikatzen diren erdi finalatik jokatzen dute finala. Ez banago oker, partiduak badira 35 puntutara, ez? Bai. Eta nola egiten duzue ligila hori betetzeko, nola dira puntuazioak? Puntuazioak dira, bueno, guk beti bilatzen dugu klasifikazioan bukatu arte ez izateko borroka eta berdintasun handia, ez? Orduan, puntuazioa da, bikote irabazten duna lortzen ditu 4 punto, galtzen ditu mino tanteo 34 edo 33 tanto lortzen dituzten badauzkete beste 2 punto, 32 edo 31 tantorekin punto bat eta geha horti beti ja huts. Punturik gabe. Eta orain arte eman diren partiduak egon dira hor puntuen artean ezberdintasun handia edo gutxi? Ez, bueno, nahiko parekatu jaten da orain arte txapelketa. Bakarrik, momentu honetan badaukagu 2 bikote klasifikatua, erdi finalerako, eta badire beste 3 bikotea orain gelditzen zaizkie partidu batzuk jolasteko, eta nahiko parekatu jaten da orain arte. Orain arte, hemen badaukadala txuleta, ez dakit non egon zareten ja, Irurtzunen, Elizondon, Oronoz Mugairen, Agoitzen eta gero Hendaian egin zenuten biko jornada, zer egin zenuten Hendaian? Bai, Hendaian joan ginen bi egun, Hendaiako udalarekin harremana oso ona daukagu aspaldin, pandemia ailegatu arte bino lehen joaten ginen urtero gara, gero utzi genuen pandemiarekin eta urten berritzen, joan den urten joan ginen berritzen, eta urten hitz egin genuen udalarekin antolatzeko txapelketa edo mini txapelketa bat Hendaian, ez? Beraiek ere bai nahi zuten eskaini espektakulo hau turista guztiei, bai hemengoa, iparraldekoa, igual interesa hundina zuten beraiek deitzen dute turismo interior. Parisetik jende asko tortzen da Hendaiara udatzear, hondartzara tabla, eta nahi zuten eskaini torneo txiki bat, ez? Horregatik antolatuko genuen izan zen abuztuaren 18an, zela ostirala, orduan jokatu genuen 2 eliminatoria torneoarena, eta hurrengo egunan 2 bikoteak irabazizuten 2 eliminatoriek jokatu duten finala bat. Zer nolako balorazioa egiten duzu Hendaiako partiduan? Jende pila egon zen? Bai, jan zen bastante jende, eta gainere hori bai nabaritzen zen kanpoko jendea zela, ez? Eta gero nik uste dut jende oso gustu egon ziren, ikus genuen partidu bukatuta, tortzen ziren gurengana galdetzeko nola zen jokoa, ez dut ikusi eta nahiko azkarra da, eta hola, gustatzen zaila asko, ez duten ulertu ongi nola funtzionatzen zen. Orduan, guk oso pozik, nik uste dut Hendaiako udala ere bai, eta nahiko jende tortzen zen bi egunetan. Non egon da jende gehien, zein herritan orain arte? Orain ja, ia herri guztietan joaten da bastante jende, ez, frontoiera. Igual, ez dakit, Irurtzunen ja urte asko daramago joaten eta hor mugitzen da jende asko, Agoitzan ere bai, Agoitzeko
herrieko badire ja momentu honetan 3 erremontista profesionala, hori bai mugitzen da jende asko, eta Hendaian ere bai, nabaitzen genuen jende asko. Baina, bueno, normalki herri guztietan mugitzen da jendea. Normalean urtez urte herriz aldatzen duzu edo nola antolatzen dituzu herriak? Bueno, badire beti herri fijo batzuk, zeren badukate interes asko berri zen emateko erremontea, eta gero hortik aparte, bai, saiatzen gara, erran dugu bezala, beti bilatzen dugu herri berriak eramateko erremontea, gure proiektuan Nafarroko laguntza badukago eta beraiek ere bai interes asko dauketen eramateko gero eta herri gehietara. Uztailaren 21ean, hasi zen torneoa eta San Ferminetako torneoa amaitu berria zenutela, ez? Bai. San Fermineko txapelketa bukatu genuen uztailaren 13 uste dut, orain memoristari naiz, baina uste du baiet, eta gero handik aste batera hasi ginen honekin. Eta noiz arte iraunen du torneoa eta non izanen da finala? Bale, bukatuko da urriaren 28a, oraindik badaukagu bi hilabete, ez? Eta finala aspalditik jokatzen da urtero Zubiri. Zergatik? Bai, zeren txapelketa hontako babesle nagusiena da Magna, eta Magna badauka bere sede Zubirin. Zubirin. Bai, egoitzan dago Zubirin. Orduan horregatik beti egiten du aspalditik egiten du hor finala. Urrengo partidua, noiz izanen da eta nun? Urrengo partidua igande honetan Artaxoan. Hori herri horretar ere bai, aramagu ez dakit seguro, 4-5 urte joaten, eta han ere jende asko joaten da frontoiera. Hor, gu joan arte, modalitatea bakarra kusten zutela zela paleta goma, eta, bueno, nik uste hango jendea gustatzen zaila asko remontea. Eta, bueno, han segurazki mugituko da jende asko. Publikoak partiduak ikusteko aukera izanen du edo ez? Bueno, bai. Nork emitituko du? Telebistaz gutxienez, ez bagara hor egoten frontoian? Telebistan ikusten alda guk urtean zehar egiten dugu 10 transmisioa, Navarra Telebistarekin. Eta, bueno, normalmente aukeratzen dugu finalak, txapelketako finalak, eta, bueno, hortik aparte, saiatzen gara, hilabetero transmision bat ematea, ez? Eta horregatik jendea ikusten da edo zuzenean, frontoian, edo bestela hor, Navarra Telebistan. Non erosi ditzazkegu diru-sarrerak? Diru-sarrerak beti erosten da han frontoi guztietan, eta nola dirua lortzen ditugun sarrerekin joaten da dena danora, beraien voluntarioak egoten dire edo takilan edo frontoiko batean. Eta beraiek eramaten dute sarrerak eta dena. Eta zenbat kostatzen dute sarrerek? Sarrerak kostatzen da, 16 urtetik beti doainik da, 16 urtetik 22 urtetara 5 euro, eta 22 urtetik goti 10, nahiko merke. Nola ikusten duzu erremontearen egoera orain, hemen Nafarroan? Hemen jaio zen, ez, berez, Iruñean? Hemen jaio zen aspaldin, eta, bueno, nik ikusten dut gero eta hobekio, ez? Momentu honetan badaukagu, uste duz, 5 eskola, gero eta mutiko gehiago apuntatzen dire, erremontea ikasteko. Afizionatuko mailan ebaia aspaldin ari gara Nafarroko Federakuntzarekin txapelketan antolatzen, orduan hori afizionatuko munduan sartzen ari da erremontea indarra pixko batekin, eta, bueno, nik uste dut hemendik aurrera gero eta hobekio joanen da, ez. Zailena izan da hori zabaldu pixko bat erremontea, bere denboran, igual lan zailena izan da aldatu pilotak, fronton txikiguak ibiltzeko, hori nahiko lortuta dago, hemendik aurrera gero eta hobekio joanen da, esaten du. Esango zenuke beste kiroletan publizitate gehiago dagoela erremontean baino? Ez duela hainbeste publizitate jasotzen edo marketinga? Bai, bueno, hombre, futbola edo basket edo olako deporte handietan... Baina adibidez hemen eskupilotan?
Eskupilotan nahiko ongi dago eta guk ere bai ez dugu kexatu behar. Guk aspaldia badaukagu babes batzuk fijuak eta nahiko potenteak. Gero badaukagu ere bai laguntza publikoa, Nafar gobernutik, gure aktibitatea dago deklaratu de interés sozial, orduan, badaukagu ere bai laguntza publikoa. Eta bueno, hortik ez dugu kexarik, ez? Hombre, lortzen gintuen babesle gehiago, pues hobekio, ez? Bino, bueno, ari gara, ez dugu bate polemikot. Nola animatu dezakegu gazte txikiei eskoletara apuntatzera? Ze eskola daude, hemen Iruñan adibidez edo Nafarroan? A ber, Nafarroan badaukagu eskola bat Donesteben, gero beste bat Baztanen, Iruritan, Lekunberrin bertze bat, Alsasun ere badaukagu akordio bat hango klubarekin, Agoitzan bertze bat, eta, bueno, saiatzen ari gara gero eta gehiago izatea, ez? Eta, bueno, nahiko ongi iraten dire gauzak momentu honetan. Nola profesionalizatu pertsona horiek ez geratzeko txapelketa txiki batean? Osea, momentu honetan zenbat profesional daude kirol honetan? A ber, hemen Nafarroan badago enpresa bat, Erremonte Iruña, enpresa hortan momentu honetan badire 16 profesionalak, gehienak ateri dire gure eskolatiken. Orduan, bueno, profesional mailan ailegatzeko hasi beharko duzu gure estruktura formatiban, eta gero hortik aurrera, gero eta maila gehi hartzen ari zara, pasatzen zara ja afizionatuko mailako txapelketa jolasten, eta gero hortik aurrera ja, enpresa hori begitzen du gurekin dauka harreman bat, konbenio bat, eta gero gure erremontista afizionatak pasatzen de profesional mailara beraiekin. Hala ere, profesional horiek momentu batean relebo bat izan beharko dute. Bueno, momentu honetan, hemengo plantillan nahiko gaztiak dire. Bueno, badire, momentu honetan, begitu behar dut, txapelketa honetan adibidez, Jon, Utergat, Agirzabala eta Zeberio Bosoria nahiko veterano dire. Oita malau urtetik gora, ez? Bino besteak denok, dire nahiko gaztiak. Gero hortik aparte badaukagu beste 6 remontistak oso gaztiak 19 urtekin denok. Eta beste hauek errandu bezala, daude 23, 26 urtetara, así que nahiko gaztiak dire oraindik. Zenbat urterekin sartzen dira, normalen? Bueno, zenbat urterekin sartzen dira profesional mailan? Ez, profesionalez, aritzen horrela... Bueno, a ver, orain momentu honetan debutatzen ari dire nahiko gazteak, 18-19 urtekin, eta plantilla honetan badago momentu honetan remontista bat 49 urtekin. Bastante arraroa da olako adinarekin hor goiko mailan egotea, baina bueno, hori da Patxi Zeberio. Patxi Zeberio izan da txapeldun handia modalitate honetan, kuidatzen da asko, prestatzen da asko, eta gero bere genetika ere bai laguntzen dio, ez. Normalmente remontistak ez dakit, 19 urte arte jokatzen dute, eta gero ja hortik arrea, segun nola goten diren, goguak, ilusioa hori oso importantea da, porque, bueno, hemen remontetik ez dire bizitzen bakarrik, badaukate bere lana hortik aparte, gero astebururo jokatzen dute, bino orduan behar duzu ere bai goguak eta ilusioa pixka segitzeko, ez? Orduan ja, adina horrekin igual ja kostantzen badaukazuera familia, eta, bueno, hori desberdina da. Hori galdetu behar nizunea ematen duen erremontearen kirolaz bizitzeko? Bueno, bizitzeko ez du ematen. Laguntza polita bai, laguntza polita da. Gainera egiten duzun, gustatzen zaizun bezala, ez, kirola oso polita da jokatzeko. Eta, bueno, laguntza ekonomikoa polita da, ez, baina horti bakarri bizitzeko ez du ezin da. Beste torneoren bat prestatzen duzu edo antolatzen duzu urtean zehar? Bai, hau errandu bezala urriaren bukaeran bukatuko da. Eta gero, seguru aski, azaroren erdian horrela, eginen dugu beste txapelketa bat. Orain, ez dakigu
zenbat eliminatoriak, binakako txapelketa izan dira segurazki, udazkeneko txapelketa bat izan da, eta gero, ja urtea bukaeran egiten dugu beti banakako Gabonerako txapelketa. Orduan hori, segurazki hori, azaroaren bukaeran egin dugu, hori izan da normalmente txapelketa motz bat, zeren jokatzen dute erremontzita gutxi. Hori banakako erremontzita jokatzeko behar duzu maila oso handia ez. Orduan hori segurazki abenduaren erdian horra bukatuko dugu. Oraindik ez dakigu zenbat eliminatoria egin dugu, baina urtero egiten dugu ere bai banakako txapelketa. Normalean jokatzen da binaka edo banaka? Normalean binaka. Banaka txapelketa bakarrik egiten dugu bat urtean zehar, eta beti egiten dugu Gabonetako aldera. Gabonetako aldera. Eta gero urrengo urtean ja hasiko zarete denboraldi berriarekin. Urrengo urtean beti izala otsaila aldera, azten garaia txapelketa berrikin. Eta herriz-herri joaten zarete, nola egiten dituzu herrien aukeraketak? Bai, beti egiten du herriz-herri, ez? Gainere gure proiektua da hori, zabaldu erremontea, ez? Orduan, hori, gure helburu nagusina da, hori, gero eta herritarra gehiago joatea, ez? Hori da, lehen aipatu bezala, igande honetan, ez? Iganden honetan, Artaxoan, partidua zer dutan? Atxaldeko 6-tan. Arratsaldeko 6-tan, eta izanen dira Uterga Agirrezabala eta Otxandorena Jon. Bai. Eta Otxandorena Jon ja bikote hori da. Eta Uterga Agirrezabala irabazten badute edo egiten badute 31 tanto, lortzen dute ere bai klasifikazioa. Klasifikazioa, Jaime plazer bat izan da, disfrutatu asteburu honetan, eta torneo honen, oraindik geratzen da, San Barnun amaiera, baina oraindik geratzen da, ez, urriaren amaiera arte. Eta plazer bat izan da zuen izatea, eta espero ezagun remontea gehiago zabaltzea, ez? Eta jokatzea. Bai, niretzat plazerra izan da beti bezala, esketu nahi zueku gurekin kontatzeko, eta, hola, segitzen dugu lan egiten, erremontea bulkatzeko. Hori da. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta astelenean berriro ere hemen egonen gara elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.